Goazen guztiok, goazen Jainkoaren gana. Jainkoak esana, betor gure gana. Goazen guztiok, goazen Jainkoaren gana. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jangoiko gure Aitaren eta Jesukristo gure Jaunaren grazia eta pakea zuekin. Zenide maiteok, gure jangoikoari eskerrak ematen diogu hemen gaudelako, eta eskatzen diogu lagun gaitzan eukaristionetan parte hartzeko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Gure salbamenaren jaia hurbiltzean, apalik eskatzen dizugu jaun handi horri, presta gaitezela gero eta hobeago Pasko misterioa egoki ospatzeko. Zure seme Jesukristo gure Jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna. Hau da nere herriari agindu diona. Entzun ere mintzoa, eta neu izango nauzue zeuen Jainko, eta zuek izango zaituztet neure herri. Ibili nik agindutako bidetik, zoriontsu izan zaitezten. Baina ez idaten aditu, ez jaramonik egin. Baizik eta beren asmo eta bihotzeko joera gaiztoen bidetik jo zuten. Bizkarra eman zidaten eta ez aurpegia. Zuen arbasoak Egiptotik atera zirenetik gaurdaino, neure zerbitzari profetak bidali nizkien etengabe, baina ez zidaten aditu, ez jaramonik egin. Baizik eta buru gogor jarri ziren, eta beren gurasoek baino okerrago jokatu. Zu, Jeremias, hau guztia esango diezu, baina ez dizute entzungo. Dei egingo diezu, baina ez dizute erantzungo. Orduan hau esango diezu. Ona Jaunaren, bere Jainkoaren mintzoa entzun ez duen herria, eta zentzabiderik onartu ez duena. Galdua da leialtasuna, ez dute aipatu ere egiten. Jaunak esana, entzungo alduzue gaur Jaunaren mintzoa, ez gogortu zeuen bihotza. Entzungo alduzue gaur Jaunaren mintzoa, ez gogortu zeuen bihotza. Zatozte, dei egiogun pozoiu Jaunari, pozirrintzi salbatzen gaituen arkaitzari. Aurkez gakizkion eskerrak emanez, degiogun jai, txaloka eta kantari. Entzungo alduzue gaur Jaunaren mintzoa, ez gogortu zeuen bihotza. Zatozte, gurtu dezagun auspezturik, belaunika gaitezen egin gaituen Jaunaren aurrean. Bera baita gure Jainkoa, eta gu ark larraturiko herria, haren zainpeko hartaldea. Entzungo alduzue gaur Jaunaren mintzoa, ez gogortu zeuen bihotza. Entzungo alduzue gaur haren ahotsa, ez gogortu bihotza Meriban bezala.
masako egunean basamortuan bezala. Tentatu egin bainin duten zeuen gurasoak, probatu nik eginak ikusi arren. Entzungo alduzue gaur jaunaren mintzoa, ez gogortu jaunaren bihotza. Entzungo alduzue gaur jaunaren mintzoa, ez gogortu zuen bihotza. Audio jaunak, itzul zaitezten igana bihotzez, bihotz bera eta errukitsua bainaiz. Entzungo alduzue gaur jaunaren mintzoa, ez gogortu zuen bihotza. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, gizon bat muturik zeuzkan deabrua botatzen ari zen Jesus. Deabrua ateraz bezain laster mutua hizketan hasi zen. Jende harriturik gelditu zen. Batzuek ordea honela zioten. Diabren buruzagia den Belzebulen indarrez botatzen ditu honek deabruak. Beste batzuek azpikeriaz jangoikoarekiko seinale bat eskatzen zioten. Igarri zizkien Jesusek beren burutazioak eta esan zien, bere baitan zatiturik dagoen erreinua erraustu egingo da, eta etxearekin gain eroriko. Era berean Satanaz ere, bere baitan zatituri bai dago, nola iraun dezake haren erreinuak. Zeuek diozuenez, nik deabruak Belzebulen indarrez botatzen ditut. Baina nik deabruak Belzebulen indarrez botatzen baditut, noren indarrez botatzen dituzte zeuen ikasleak. Horregatik, zeuen ikasleak izango dituzue epaile. Baina nik, deabruak, jangoikoaren indarrez botatzen baditut, garbi dago iritsi dela zeuen gana jangoikoaren erreinua. Gizon indartsu batek, armaturik bere jauregia zaitzen duen bitartean, seguru dauzka bere ondasunak. Baina indartsuago den batek eraso eta menderatzen badu, segurantzia ematen zioten armak kendu eta banatu egingo ditu ari harrapaturiko ondasunak. Nire alde ez dagoena, nire aurkari da. Eta nirekin biltzen ez duena, sakabanatu egiten du. Jaunak, esana. Gaur egun modan dago dana balio dula. Eta dana balio du eta egiten deguna ez du inporta, porque gero danak leku berdinera goaz. Leku berdinera goaz. Eta hori gezurra da. Hori gure jangoikoak, Jesu Kristok inoiz ez du esan, eta Elizak ere inoiz ez du ere esan. Jesu Kristok beti hau esaten du. Gaitza badagoela. Etxaia badagoela. Eta garai hartan, Jesu Kristori pertsona berdinek esaten zioten, zu jangoikoaren semea zera? Baina pertsona berdinek baitare esaten zioten, zu Belzebulen bitartez egiten dituzu hoiek. Dana berdin du. Eta Jesu Kristok esaten digu ez. Ni Belzebulen bitartez ez ditut gauza hauek egiten. Ikusi nauzuen nondik eta zein dan neri ematen didan indarra.
jainkoa da. Osea, que Beltzebulen bitartez, etxaiaen bitartez, nik ez dut ezerre egiten. Eta hori argi eta garbi eduki behar daukagu, Dana, edo zer gauza ez digu elikatzen. Ez digu elikatzen, Elikatzen gaitu gauz honak. Askotan, ematen dizkigute, itxura honeko gauzak, baino geure anima elikatzen ez dutenak. Baizik eta gaitzean sartzen gaitue. Eta hori askotan ikusten dugu, ez da? La OMS, Organización Mundial de la Salud, askotan esaten du, este producto tiene esta partícula que es cancerígena. Lo retiran del mercado. Y hasta ahora lo hemos estado comiendo, porque lo encontrábamos saludable. El mal también juega así en nosotros. Nos da cosas aparentemente saludables y no nos alimentan. Vete al monte, conecta con la naturaleza, que ahí está Dios. Ahí puedes sentirte la plenitud, respirando aire puro. No vayas a misa, mejor es que vayas al monte. Es algo bueno ir al monte, pero te están vendiendo una cosa que no es. Leheno esaten zan bezala, ez da? Nik aituta daukat. Te venden gato por liebre. Piensas que es un producto bueno, pero te están vendiendo otra cosa, ¿no? Y el mal es astuto. Y el mal se cuela por las rendijas más pequeñas. Y en nuestra vida también tenemos rendijas. Ahora que estamos en Cuaresma, tenemos momentos de debilidad. Tenemos pecados, tenemos fisuras en nuestra vida donde se nos cuela el mal. Que muchas veces, ¿qué es lo que nos pasa? Que nos fijamos en aquel muro que tenemos infranqueable y decimos, mira, aquí yo soy fuerte, ¿no? Y no nos estamos fijando en nuestras debilidades, porque de ahí se nos mete el mal y nos hunde a veces. Hoy le pedimos la gracia al Señor de que de vez en cuando en nuestra vida interior demos un giro completo a nuestra vida, que miremos nuestra vida para saber cuáles son mis puntos débiles, y que si no los puedo reparar porque no tengo capacidad o no tengo a personas que me pueden ayudar a eso, que tenga mi mirada puesta ahí, para que cuando vea algo que no es mío, algo que se cuela, que es malo, empiece a gritar, necesito ayuda. O muchas veces nos pasa en casa, ¿no? Que si tenemos un hijo menor de edad, 12, 13 años, y le decimos, venga, aprende a hacer, o calienta un vaso de agua, no sé qué, o calienta el agua por los macarrones, pues estamos con 1000 ojos encima de él, para que no se queme, para que la cocina no arda. Estando a nuestro hijo ahí en peligro, no nos vamos a hacer la habitación o al sofá. Pero en la vida espiritual no hacemos eso. Nuestros focos débiles los olvidamos porque nos pensamos que somos, si nos fijamos en eso, somos imperfectos y queremos dar la sensación a nosotros mismos que somos perfectos. Eta ez. Hori da humiltasunean bizitzea. Inor ez da perfektua, jainkoa da bakarrik perfektua, eta eskerrak perfektuak ez garinez. Hortarako daukagu elkarte hau, elkar laguntzeko, elkar babesteko, eta elkarrekin aurrera jarraitzeko.
Hoxe eskatzen diogu gure Jaungoikoari. Eskerrak ematen diogu Eliza daukagulako, anai-arrebak ditugulako, eta talde batean, famili bateko kide garelako. Egin ditzagun eskariak zenideok uste osoaren Jaungoikoaren jarriz. Eliz elkartea egiten dugunok beti eta garizuman bereziki, entzun dezagula harretaz eta usnartu fedez Jaungoikoaren hitza. Eska dezaiegun Jaunari. Jaungoikoaren hitza munduan zabaltzen ari diren misiolarien testigantzak uki ditzala gizon emakumeen bihotzak. Hitz hori onar dezaten. Eska dezaiegun Jaunari. Kristau elkartetan izan daitezela beti jainkoa hitza predikatzeko, irakasteko eta beren bizitza zeitortzeko bokaziodunak. Eska dezaiegun Jaunari. Jesusen bezala gu ere gaitzaren eta bekatuaren aurka borroka egin dezagula. Jaungoikoaren asmoa betetzen ari dela erakusteko. Eska dezaiegun Jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Lurren Jaungoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta izakeren lanak sortua, hau sengo zaigu betiko zorinaren ogi. Bedeinkatua zu Jauna zeru lurren Jaungoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta izakeren lanak sortua, hau sengo zaigu betiko zorinaren edari. Zenideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan. Jauna, garbi ezazu zeure herria, gaiztakeria kutsu guztitik. Haren eskaintza atsegin izan dezazun eta egia osoaren jabe egingo garela agindu diguzunez gero, ez utzi gu gezurrezko atseginetan erortzen. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra Jaungoiko gure Jaunari, egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, Pasko argirantzako geure bidean, Kristoren pausuei jarraitzen diegun aldi honetan. Kristo baita maitasunean adizkidetu den gizaldiaren maisu eta eredu. Zu Jauna garizumako basamortuan barrena, irtera berriaren bidea zabaltzen diozu Elizari. Bioz damutu eta humilduaz, mendi santura iristean, piztu dezagun geuregan itunaren herri izateko bokazioa. Zure izena bedeinkatu, zure hitza entzun, eta zeure miragarriak posez ikustera deitua izango den herri izateko bokazioa. Salbamen ezaugarri hauengatik, zeure aintzaren zerbitzari diren aingeruekin batean, zeure gorapenak abesten ditugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko Jauna, zero lurra beterik dauzka, zure Osana, Osana, zero goienetan. Bedeinkatua Jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zero goienetan. Santu zera bai Jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu egar dauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat.
Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hila eta piztu zerla jauna. Torre arte, hau da. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko Ureita Santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur horitzen ditugun, txomin eta familian hildako zenide guztiek. Hildako guztiak ere, harritzazu zeure arpegeren argitan. Errukizak izkiguarrengo guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jangoikoaren amamari Virginia Doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorezitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun. Gure aita, zerbetan zerana. Santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu pakea gurgunotan zure errukiari esker. Bekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan zendo. Betiko zorienaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake uzten dizuet, neure pake ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, erreg bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu. Honemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Ez azuz bat, eta ez bat. Jauna gure jainkoa, zeru lurren egiten,
gure jabe zarata. Jesus jainko semea, gure gatik hil zara, aita piztu zaituta, gure artean zaude. Gure artean zaude, berekatuazu. Espiritu Santua, bizien bizigarri, Jose Maile bikaina, malkoetan pozarri, malkoetan pozarri, berekatuazu. Egin dezagun, otoitz. Indar berritu jauna etengabe zeure laguntzaz, sakramentu honetan janaritu dituzunak, ospakizunean ez ezik bizitzan ere, zeure salbamenaren egintzaren fruitua jaso ditzaten, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Pare batu hartxo, hor, kandela onduan dituzue Aste Santutako ordutegiak. Baitare Donostitik bidali didate Jesusen bihotzeko konsagrazio bat, azkenengo enziklika, Aita Santuaren enziklika dala eta hori egingo dute Donostin. Ordezue informazio dana. Tenéis la información y los horarios de Semana Santa, con el día de la confesión también, y también tenéis la consagración al Sagrado Corazón que se va a impulsar en la diócesis, dado que la última encíclica es sobre el corazón de Jesucristo. Ahí tenéis la información para todo el que lo desee. Jauna zuekin. Eta bedinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Zurekin postorik, kantari daude, bihotza zotorik, agur, agur, agur Maria, agur, agur, guztiz garbiga. Maria sortu zinan errogabekoa, santidade guztiaz apaindutakoa. Agur Maria, agur, guztiz garria.
Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaun lagun bihar elkar ikusten dugu, arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.